Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaurko hontan artearen ibilbideak erratzura ekarri gaitu. Herri ezagun honetan Diana Iniestaren erakusketa dago eta berarekin egongo gara bere kuadroen inguruan guztia jakiteko. Gainera neskatxa hau Nueva Yorken egona da ikasten eta bere erakusketa honata ekarri nahi izan du. Beraz, ea zer kontatzen digun gaurko honetan. Diana Iniestak negua Nueva Yorken ikustera gonbidatzen gaitu. Abuztuan, erratzun zabalduko duen erakusketara hain zuzen ere. Bertan, hainbat motatako eta teknika ezberdinetan landutako lanak daude. Naturalean marraztutako erretratuak adibidez. Gainera, hauek otsailan The Art Studios Language margotuak dira. Eta martxoan, New Yorken dagoen Philip Herman Mason Gallerin ikusgai egon ziren. Horrez gain, Manhattaneko kaleen margoak eta baztangoak topatu daitezke besteak beste.
atmosfera argitsuak, eta klasetik irtetean New Yorken, Mintonen sortzen zen zurrunbiloak, eskolan, era naturalean bere burua erakusten zuten modeloen erretratuak, Donibane Lohitzuneko aire librean pasatutako egunak, edo beretzat ezin hobea den Baztanen, erreka ondoan egindako lanek, ezin hobe erakusten dute, artista katalanaren iruditegia, bere barrena. bere lanek daukaten bizitasunagatik dira berezi, bere erregistro zabalagatik. Izan ere,
New Yorkeko kale jendetsu eta intentsitate handiko espazioetan nahiz aztango lasaitasunak eta paisaiak osatzen duten espazio bukalikotara murgiltzen da artista. Modu honetan, ikusleak erakusketa bisitatzean, ausardia eta esperimentazioa elkarlotzen dituen lan baten aurrean aurkituko da. Non pintzelada arin eta espresioz betetako atrezuak ez diren faltako. Hauek guztiak, artistak azken urteetan bizitako esperientzien isla dela esan daiteke. Eta nola ez, New Yorken irakasle izan zituen Torak edo Gimburg Okosh bezalakoen margotzean edukitako tentsio eta erronken erakusleak diren lanak dira hauek. Mel izena duen txakurrarekin emandako pasiotan behin eta berriz margotutako paisaiak. Itsasoari lasai, dagoela oparitzen dizkiogun berde ezberdinez osatutako itsasoaren irudiak. Horiek guztiek osatzen dute bere erakusketa.
Diana, margolaria izateaz gain, psikologoa ere bada. Arte terapian espezializatua. 1000 ordu eta gehiago sartu ditu. Haur, heldu, nahiz behar bereziak dituzten pertsonei klaseak ematen. Aurten ere, urritik maiatzara, klaseak ematen egonen da Arkupe elkartearen bitartez, eta denei parte hartzera gonbidatzen datzue. Animetu! Gaurkoz bukatu dugu artearen ibilbidearekin, baina badakizue gehiago jakin nahi baduzue eta gehiagotan ikusi nahi badituzue halakoak, ez duzue telebista piztu bertzerik egin behar. Mila esker eta nahi duzuen arte.